Informazio puntu hau zabaldu dugu, eta familiak eta pertsona zaintzaileak etortzeko, eta bertan azaltzeko nola izango zen proiektu hau. Proiektu honetan zer egingo dugu, familiai eskuratuko diogu hilero 380 euro arte, 6 hilabetetan, eta guztira izango dira 2.280 euro. Uste dugu, aintzindari gara, azkenean ekarpen ekonomiko hau egitea, entidade pribatu batek, kasu honetan Fagorrek, oso ausarta dira zela, badiru hau jartzen mahai gainean. Fagor taldeak iraunkortasun estrategia badauka zehaztuta 2021 urtetik. Iraunkortasun estrategia hori 5 konpromisoen bueltan ardazten da, eta 5. konpromiso horrek bilatzen duena da gure komunitatearen autoeraketaren eta eragile ezberdinen arteko lankidetzaren bitartez hiri eta komunitate iraunkorragoak lortzea. Eta guk nagusiki 5. konpromiso horretan fokua debagoienan daukagu jarrita, gure kooperatiba guztiak hemen daudelako kokatuta. Eta herri eta komunitate iraunkorragoak lortzeko helburu horretan zaintzarena da daukagun erronka nagusietako bat inklusioarenakin batera. Badakigu zaintzaren sektore honetan zaintzaile lan baldintzak direla izan beharko ziren beste onak, ekonomia sumergitu handi bat dagoela, eta elkarlan honekin bilatzen duguna da ekonomia hori asaleratzea, eta laguntza ezberdinak eskaintzea familiei zaintzaile lanak egiten dabizen pertsona horiei kontratuak egin eta beraien bizi lan baldintzak duindu ahal izateko. Fagor taldearen kasuan, gure gizarte funtsetik bideratuko ditu 300.000 euro guztira, 2 urtetan zehar, 150.000 urtero, diru horren bitartez, diru laguntzak eskaini ahal izateko familiei zuzenean, pauso hori eman ahal izateko.